indarkeriarako, justizierako, memoriarako eta erreparaziorako eskubidearen berezitu. Garai berri honen mehatxu bat da bortizkeriazko gertaera traumatiko horiek dela ahaztea. Identitario pertsonal eta kolektibo sakona eragiten dute eta eragiten jarraitzen baita bezartzen ere. Horregatik gaur, bezalako egunatean, azaroan hamar, memoria egina, ibarmetatzen korporazio ziren artean dituko gogorazio nahi ditu. Biktima guztiek dutela oroitzapenerako eskubidea eta horrek inklusiboa izan behar dena. Giza eskubidea, arduratzeko modu guztiak, eta memoria jasatina, erreparazioa eta ez identifikatzearen bermean, zuzpatu behar duela terrorismoaren eta manipulazio politikoko bortizkeriaren edozein erabidearen biktima guztien kasuan. Eta horregatik guztiagatik agertzen dugula geure konpromisoa eta borondatea ahalik eta konsensurik handienetik memoriaren politika bat sustatzeko. Bere publikazionaren edo handitagabe diarekin. Nozitu zuten eta oraindik nozitzen duten pertsona guztiekin empatiaz eta elkartasunez aritzea eskaini.